Ikerlan ikerketa zentru bat da, ikerketa teknologikoko zentru bat, Mondragon korporazioko partaidea gare, eta 1974an sortu zen. Mondragon taldeko kooperatiba ezberdinek indarrak batu zabien, ikerlan sortzeko, eta helburu garbi batekin, ezkenian ikusten zabien, teknologio propio bat eukitzaren beharra, ez? Orduan, jontau ziren enpresa erabiltzaileak, unibertsitateekin batera, Mondragoneko unibertsitatea, eta laboralkutxan laguntzarekin, eta sortu zen, gaur egun den ikerlan. Nik uste dut, ikerlan diseinatu zabien pertsonek oso lan nona izabiela, ez? Ondo pentsau zabien, nolabaiteko azterketa bat izan Europan, eta diseinatu zen zentru bat, gaur egun gauzen edifizio hau sortu zen izan dela 50 urte, hasieran 10 bat pertsona hasi ziren, oin 360 gare, eta lerro teknologikoak ez dira aldatuen beste. Osea, ja horrezkero ikusamen elektronikan garrantzia, mekanika, antolaketa, ez? Nola baiteko oinarrizko teknologiak, oinarrizko ingenieritzekin relazionatutako teknologia horren gaitik inzabien apostua. Ikerlan digitalizazio munduan bete-betean sartutagaz, teknologia horren garapen eta evoluzio natural baten ondorioz. Gu bi munduen artean kokatutagaz, azkenien unibertsitateekin kolaboratzen dugu teknologia garatzeko, ezagupenak garatzeko eta pertsona formatzeko, eta gero, eta hori gutxi gora gure aktibidean 150 da, eta beste 150 da enpresekin garatu dugun teknologiak transferitzea. Enpresekin harreman oso oso estua daukagu eta kolaboratzen dugu euren erronka teknologiko nagusitan. Gu daukagu lehenko tamen misio kooperatiba gare, lurraldean errotuta gaz, osea, sustarrak hemen daukagu, eta gure misioa da gure inguruan balioa erantzitea eta gizartean bultzat emotea teknologien bidez, ez? Ordan, gure 185 fakturazio aktibidadea Euskadi mailan egiten dugu. 115 bakarrik egiten dugu Euskaditik kanpo, ez? Azkenien gure misioakin bat datoz, azkenien da bertako enpresei lagundu kompetitiboak izaten eta mundu mailan kompetitu daizien dugu harremanak, bai proiektu europarren bidez, bai gure doktoranduak, gutxi gora bera 40 doktorandu dugu momentu honetan ikerlanen doktorautza egiten, eta bereak egiten dituzte estantziak atzerriko unibertsitateetan. Orduan, kolaboratzen dugu teknologia garatzeko munduko unibertsitate eta zentru desberdinekin, 180-tik gora inguruko pertsonak, euskaldunak, euskal herritarrak esango nauke, batzuk euskalistunak, neurri handi baten, 170 inguruk euskara ulertzen daue eta berba egiten daue. Egia da, erakartzeko, talentu erakartzeko zailtasunak dauzen momentu honetan, gehien behin generoak, ikerlariak, espezialistak, gure kaptazio ere mua zabaltzen gabeztak, gero eta gehiago, Euskal Herretik kanpo datoz pertsona. Ikerlanen errealitate linguistikoa nik esparru desberdinetan azalduko nauke. Lehenengo erakunde mailan, guztiz erakundetuta dago euskara, elebidunak gare gure aktibitate ofizial guztietan, kanpora begira, barrura begira, ondo araututako prozedurak daukogu. Bigarrena izango litzake pertsonen erabilera informala esango nauke, eta hor danetatik daukogu, daukogu inguru edo arlo batzuk euskara gehiago erabiltzen dena, eta beste batzuk gutxi dago. Orokorrean nik esango nauke euskara asko entzuten dela ikerlanen, eta azkena da lan eremua, proiektuak zelan itzen ditugun. Eta hor, euskararen erabilpena oso oso bat jugada. Nik uste keixo gudala, barrera mental bat, barrera fiziko bat baino. Gero, seguramente, eukiko Euskadiko Unibertsitateatik urteten dien unibertsitaren artean euskara maila ezagupen mailarik altuena inoiz eukidena, karrerak be euskaraz die asko. Baina gero salto bat dago, eta txertatzen die enpresetan, eta beste realitate baten sartzen die, eta poliki-poliki, errealitate horretan, kultura horretan sartzen di, ez? Ez dagoen lortzen horrek aldatzea. Ez da ezer bestanik ez dut uste gizartean gertatzen ez dana, ez? Gizartean beran ezagupen maila altua daukogu, inoiz baino altua bat, edo bintzat azkeneko urtetan eukidoguna, baina horre erronka erabilpena da, ez? Eta enpresetan berdina gertatzen da. Eta erabilpenaren erronka gure buruetan dago, ez? Bihotzetan nik uste gauza dautzu daukogula, eta buruan igual beste gauza batzu. Nik uste dut, Indeus moduko iniziatibak baliogarriak direla, ez? Azken finean, gu enpresa desberdina juntetia eta ikustia, nola egiteko problematika berdinean, errealitate desberdina daukogula, eta iniziatiba desberdinak, eta ideiak hartzea, konpartitzea, ez?
nik uste dut horre daukola balioa handiena, ez? Ikustea, bueno, ba, ibilbide honetan ez gauzela bakarrik eta herri mailan, Euskadi mailan, gauzela beste enpresa batzuk be bai, ba erronka eta borondate berdina daukienak. Euskara zerbait erabilgarria izan behar da, etorkizun aukiteko. Ez baldin badauko erabilpenik, bakarrik balio emozional baldin badauko, zailtasunak auki behar dau gero eta gehiago etorkizunan, ez? Bueno, nik sinisten dut erabilgarritasun badakola, ez? Eta nik uste dut ikerlanen nahiko konpartitu dago gula. Bi balio nik uste dut targetar. Alde batetik, ba ikerlanek gure nortasun euskaldunakin, gure apostuakin, euskararen inguruan, gure dobi zen, euskaraz lan egitea gure dabien pertsonen dako leku oso apropos bat. Segaitik ez, argumento bat izan, euskaraz ikasi dabien pertsonak unibertsitatean, euren ibilbide profesionalean bebai, euskaraz lan egiten jarraitzeko. Eta euskaran, baldintza hori gertatzeko baldintzak emoteko lanienga. Bigarrena, enpresa munduan, enpresa multinazional guztiek daukie erronka bat, enpresa txikiek handiek dela langileen, pertsonen binkulazioa. Nolabait, pertsonak onda izasela binkulauta, komprometiuta, motibauta, binkulazio horretarako erraminta ezberdina da. Kooperatibismoa bat izan lehike, euskara beste bat izan lehike, eta guk hori ikusten dugu. Izan lehike binkulazio modu bat pertsona eta enpresaren artean. Oden, bueno, guk hortan sinisten dugu, eta euskararen apustua ikeran aldetik ez da bakarrik emozionala. Baizik, eta gure dugu eta uste dugu praktikoa dela, balio bat eman behar dutzu ikerlanean.